ikastetxera. Maiztaz bete dugu kantuz eta bertsoz, euskararen eguna ospatzeko asmoz. Euskaraz bizi gura dugu gauta egun, argiztatu nahiean geneukana inun. Ta euskeraz egiten bagaitu euskaldun, egunero euskeraz hitz egin dezagun. Bihotzaren taupadetan hitzak sortu du doinua. Olatuek beren solasean aukeratutako harria. Denboran zehar dute jolasean, eten ez dadin aria.